Kaixo, bueno, Ainhoa Larrañaga naiz, 19 urte ditut, hernaniarra naiz eta aktore eta abeslaria naiz. Bueno, lehenbizi eskerrik asko galdera hauek niri egitagatik, saiatuko naiz gauzak ondo erantzutan eta bar. Eta bestalde, ba, espero dut zuen familiako osasuntxo egotea eta indar guztia bidaltzen dizuet hemendik. Hasiko gara. Nola eta noiz hasi zinen aktore lanetan? Nire lehenengo lana izan da Goazen, nire lehenengo pertsonaia izan da Eli. Eta, klaro, nik lehenago ez dut antzestu, ze enez inoiz antzerki klaseta jun, ze inoiz ez da sortu. Hau da, nahi eskolan etzan antzerki gintza ematen, egin nun zeo ze txikia, baina, bueno, zan taier txiki bat bezala eta etzala inoiz gehiago errepikatuko. Nik beti disfrutatu dut, beti zan eiz pixka, nola esan, zalamera, eta gustatzen zait asko, ba, dantzatzen nahonian pista baten ba, dantzatzea tope, eta holako gauza banitun, baina enekin interpretaziora iritsiko zirenik. Orduan nire lehenengo pertsonaia heli izan da. Nola egin zenuen Goazeneko kastina? Ba, baitu egin nuen nire etxean, terrazan, oso kutra izan zen, gogoratzen naiz oso kutra izan zela, kantatu nuen katuak bezala, eta egin behar zen abestu eta dantzatu. Gero hurrengo faseak, jaziala presentzialak, jo nintzen oso urduri. Ze ikusten nintzen oso txiki besteekiko, asko hasi nintzen konparatzen nire burua besteekin, eta ba, neska hori ni baino askoz guapogoa da, altuagoa da, gua eliren rolloa dauka, beltza zualako, eta holako gauzak hasi nintzen lotzen, eta azkenean enio nire buruari inungo onik egiten, baina ala sortu zen, eta gero jo nintzen faseak pasatzen, fasea pasatzen, eta ba, hortxe ezagutu nuen miren, hirugarren ja, azkeneko fasean, eta horrela izan zen nire kastina. Azkenean, ba, urduritasun batekin oso potentea, eta denbora guztian pintsatzen ez jatartuko. Gero, zein izan da zure momentu farrigarriena Goazenen? Ba, behitu. Nire momentu farrigarriena Goazenen izan zen uste da beruen, oain datorkit zerbait burura, ze, dia urte asko, orduan, dia oroitzapen asko. Baina goratzen naiz neukala estena bat hirugarren denboraldian, zala Maria Redondorekin, eta egin barru nazan, Eliri toke komiko bat atera. Zan, amaiaken hitz egin behar nula, eta zurinek esan zidala, begiak ezin ditulak leiskatu, eta begitara begiratu behar niola oso zuzen. Eta klaro, ni, ja, baina Eli naiz. Orduan, nik nola egiten dut. Pertsona ilun eta analizatzen duna situazioa eta ez ezkiola broma gustatzen eta holako pertsona bati nola ateratzen diot ez jugo hori, gauza hori. Orduan gogoratzen naiz hor, ba bueno, Pakistan parragota genitula ze egin genetun toma pila bat. Eta izan zen deskubrimentu bat Elirekin hori bizitzea zerbait berria zan, eta uste dut ondo atera zala. Gero, Goazenek zara aportatu dizu zure bizitzan. Goazenek aportatu dit, bueno, dizkit, gauza pila bat, ikasi dut batez ere nola lan mundua, hau da, serie bat grabatzen, eta bar, eta ikasi dut pila bat, ba, lanean nola egon, eta nola jun prestatuta, eta nola di joan pixka bat organizazio hori, ez? Nola organizatzen den egunean zehar gauza guzti horiek. Ikasi et pila bat eta hasi naiz pila bat. Azkenean hiru urte izan dira eta azkenean sartu ginenetik atera garenetik, osea, atera ganenera, hasi gara bastante, denak uste dut. Bale. Nolakoak izan dira grabaketak? Nolako esperientzia bizi? Ba, grabaketak izan dira oso intentsuak, ze azkenean sentimenduekin jolasten ari gara denbora guztian, ez, interpretatzia hori da. Eta izan da oso intensoa, eta oso polita, ze nik behintzat oso intentso bizi nun hori guztia, ze ni oso pertsona sentikorra naiz. Eta baita ere intentso, ze, klaro, denbora guztian zaudel jendearekin lanean. Eta ni asko denaiz pertsona bat, behar dutela nire espazio propioa, ba, pixkat separatu, eta, ba, bueno, ba, nire buruarekin egon kafe bat hartzen, eta gero guetatu.
Eta claro, ba, enbeste jende dago inguruan eta denak a momentu horretan ba, nola gauden, ba, pubertadian, ba, ezin gaitu inor gelditu, ez? Ezakin nola esan. Alde batetik bestera mundu guztia, bueno, ni pasan un oso ondo, bizi ditut gauzak politenak hor, ala esango dut. Bestalde, goazeneko pertsonaietatik zeinekin duzu erlazio gehien? Ba, pertsonai bezala. Pertsonai bezala, Eli eramaten dauz ondo denekin. Ea San Markelekin pixkat rifirrafiak ditula, batez ere orain kuarentenan egongea grabatzen gozen etxean. Eta, ba, bueno, pixkat gaizki bukatzen dute, bueno, bukatu ez. Rifirrafe txiki bat eta gero konpondu bakizu, baina usteet Markelekin dauzkala desberdintasun gehien, baina ondoren ematen dela asko maite duela eta badakila, ba, bueno, ba, Markel pixkat txotxolo dala, baina ez dala bere errua. Beste guztiekin ondo, han eta naia ba, kuadriakoak, super ondo, Gari Mutilla, Jontxukin erlazio oso berezi badauka, eta Zurine bera izpa ordea da, orduan zer esango dut ez. Pertsona bezala, da ezakitenekin ere oso ondo eramaten naiz. Zer sentitu zenuen grabazioko azken egunean, jakinik urrengo urtean etzinela egongo? Ba, sentitu nuen pena kristona. Kriston pena. Negar pila bat egin genuen. Azkenean denboraldi guztiak grabatzen bukatzen genuenean, dena bukatzen genuen negarrez. Elkar besarkatzen, geldituko gehaz, egizetu loko gauza pila bat esaten. Gero askotan ez dala gertatzen, dala momentuko ba, presiatzen zaitut eta ez dugu zertan gelditu behar, baina jakin behar duzu ba, maite zaitu dala. Azkeneko egunean bai izan zen desberdina, ze, bueno, azkenan hiru urte dira, denbora asko da, eta bai esaten un nire alderdi batek esatezun, jo, bai igual, ondo etorriko litzake eguzki pixka bat hartzea, eta, ba, udara bizitzea, ez? Ze azkenan hiru urte dira, udaran grabatzen danez, ba, udara gabe. Orduan esaten un, bueno, ba, gutxinez, positiboki pentsatzen, udara eukiko dut, baina, esaten hon, jo, Eli, ez, nire pertsonaia hil egingo da, ez dinez gehiago agertuko inun, eta baur geldituko da, ez, oroitzapenean, eta gelditu nintzen pixkatola, baina izan zen oso momentu triste. Gero, goazenen ateratzeak lagundu dizu txikitatik amesten zenuen lan horretan lan egitea? A ber, bueno, nik enun hortan lan egin nahi, enekin existitzen zenik ere posibilitatea aktore izateko, enekin jende altzala aktore izan nahi zuelako, ez? Osa, nik telebistan ikusten un jendea eta listo. Negurasoak ez dut inoizokia oitura ez dara antzerkiak ikustera juteko, orduan. Ni oso alderen duta bizi izan naiz beti mundu hortara. Baina goazenekin nire familiak eta nik egin dugu sarketa bat, zebereek bai ulertu behar zuten ba, nahi nuela azala, eta ondo egiten baldin manun ba, merezin nula, eta bar. Orduan, bai nahi nun, goazenen ateraze, telebistan aterazanean pelikula eta DVD-a eta dena nik panitun, denanekan, goazenen denanekan, nik jana moita nahi izan nahi nun, nik nahi nun izan klaneko ezakit, beti neukan horre, oso fana nintzen bagoza batena, bestearena, eta ba, baina enun goazenen atera. Nik beti desirena egiten un jolas garaian. Orduan lagunekin da bakizu ezak, txikian nintzen, 8 urtekin, eta orduan bai desio izan dut pertsonai bat izatea, baina enekien interpretaziotik zetorrenik. Inork ez dizu hori esplikatzen. Eta nik enun hori ikusi. Orduan, berez bai, noski, baina hasieran enekin. Bale, kantatu edo abestu, zer nahiago? Ba, niretzako goza oso ezberdinak dira, baina hilatuta daude. Ezingo nuke aukeratu, behitu, ez de zindet. Ze, uste, biak diala espresio ba, artistikoak eta arimatik datozen gauzekin eginiko eta sortutako gauzak direla.
Baina orain txortan ezingo nuke. Ezingo nuke. Zer niretzako abestu da bota. Eta interpretazioa da antzestu. Hau da ez naiz ni. Orduan bat da. Ni naiz zeharo edo bestea ez naiz ni. Ezingo nuke aukeratu. Zer biak dira oso guai. Eta, bueno, mundu guztiari gomendatuko nioke ba idaztea, koderno batean, edo antzerki klaseta apuntatzea. Nei gustatuko litzaidake orain atzera begira txikitan jakin izan azartzen. Zein da zure diskoko abesti gogokoena? Ez daukat nola liazu galdetu, zein da nire ume guztietatik ba gustukona dudana, ezakit. Ezakit, gustukona dudana ez da bat. Egia san denak ditut gustuko. Egia da, pairamena asko disfrutatzen dutela estenatokian dantzatzen. Bueno, ba, espresatzen. Baina, agian erabakiak esango nuke. Ze nik entzuten dudan musika estilotik oso gertu dago. Eta beste guztiak intimoagoa dira. Orduan esango nuke, agian, erabakiak bai. Ze prozesu egiten duzu abesti bat sortzeko? Ba, bueno, lehen bizi. Egon behar naiz, bueno, nik ja sentitzen dut kanta bat egin nahi dudala. Hau da, zerbait gertatzen zaitenean eta horrik ikasketa bat ematen ditenean. Hau da, ba, hori ez duzu berriz egin behar, ba, honegatik, honegatik eta honegatik. Sentsazio horri gogorazten dit, asko, ba, betetan nagola ez. Nago gela nola, begiratzen da gitarra eta igual hartu ingo dut. Hartzet, eta aztena naiz akordeak jotzen, eta nik ezakik gitarra jotzen, baina musika eskola egin dutenez, badaukat, ba, belarria beste asko bezala ez, ordune aztena naiz ikutzen hola, eta esatez, ba, honek soinu oso politiaka, besteak, eta hortik aztena naiz, ba, lau akordea ateratzen, bos, sei, iru, eta horrekin aztena naiz kontatzen, ba, sentitzen dudananik. Eta orduan hori da nire prozesua. Molestatzen dizu jendeak kaletik elditzea? Keba. Keba. Ez. Zero. Ez dit bat ere molestatzen. Hasi zanean goazenekin jendia pixkat gerturatzen eta hola, bai egiten zitean pixkaten lana, bera. Hau zer da, baina gero egin un klik bat esaten una. Jo, eskeni alrebes ere jungo nintzake ez, igual argazki bat eskatzera. Orduan, enaiz zertan aserretu behar ez ezer. Egia da, badaudela momentu batzuk, dira pixka delikatuagoak, ba, ezakit, ba, bazkaltzen gaude edo afaltzen, eta igual etorri izan da noiz bait pertsona bat ola eskatzera, eta inoiz ez diot ez etxesan, eh? Baina, bai da batzutan, como, jo, ba, gero ingo deu edo. Baina molestatu, keba. Niretzako, osea, oso polita da. Ze zuek esaten digu, didazue, ba, gustatu zaitasko, edo etzait ezer gustatu. Ezak, azkenan da, lanaren ondorio bat, eta ikusten da, ea jendeak zer pentsatzen duen. Ba, zure lanari buruz. Orduan, uste dut, polita dela. Nahi ez din molestatzen. Apuntatuko zinateke otera. Apuntatuko nintzake otera, ba, ez dakit. Uste ez ez. Enintzake hau sartuko. Enintzake hau sartuko, ze... Hor oso nibela handia dago. Eta uste dut... La voz eta ote eta hauek direla inkasiatzen dituzten programa batzuk. Hau nire iritzia da, eh? Osa ez dut ezertan. Ba ezakit, konpartitu behar, baina hau nire amak esan zian, San Nionean La Vozera jun nahi nula. Esan zian, claro, a ber, La Voz eta haute beti izango zara hautekoa eta beti izango zara La Vozekoa. Orduan, hori ez zait asko gustatzen, oraingo ez dut inoiz pentsatu, apuntatuko nintzateke etorkizunean, ba, euskalo. Baina oraingoz, kriston lotxan baten dit eta ez denai. Zertan egiten duzu lan orain, edo zer ari zara ikasten? Ba, oain nago lanian aktore bezala, abeslari bezala, ba, bueno, ba, kontzertu batzuk ematen, eta hola, orain dena dago geldik.
Baina, bueno, Uztailan badaukat kontzertu bat, Uztailak 22, Oñatin. Orduan, ba, bueno, gero aktore bezala ere bai, nago proiektu batean sartuta. Eta orduan ikasi, utzi batxillerra egin nun eta hortik ja jo nintzen. Urte bete egon nintzen baino sabatiko bat egiten, eta diskari eman nion importantzia guztia. Eta ondoren aurten jo naiz Madrilera ikastera interpretazioa. Orduan, oraindik ez dut ikasten plan berik, ze oraingoz ba, ondo noa. Uste ez dutela beharrik eta ba, bere momentuan iristen baldin bada behar hori beste guztia utzi gabe hasiko nintzateke. Ba, beste zerbait probatzen, ba, azkenean ba, zerbaiten gatik jan behar degulako. Baina oraingoz ondo noa. Nola gustatuko litzaizuke bizitzea etorkizun batean? Ba, gustatuko litzaidake bizitzea. Agian, ezakit hemen ala Madrilen, egia esan berdin zait. Baina gustatuko litzaidake asko izatea. Bueno, nahi zen bezala aktore, laiarnean jarraitzea, eta ba, antzerki asko dara jutea, eta ezakit, entorkizunan ekonuken lana lan hau eukitzen jarraitzea. Ze gauza dago oso komplikatu, baina izan martzea oso persistentea. Ordune nik nire burua horrela ikusi nahi nuke. Ez orain bezala bainizik eta hobeto, bakizu igual ba beste proiektu batzutan sartuta eta ezakit bidea jarraitu. Eta zein plan dituzu etorkizunerako? Ba, nire plana orain konfinamendu hau ja bukatzen danean eta bar, nire plana da. Madrilera bueltatu, ikasketak berreskuratu, kontzertua egin, eta bueltatu Madrilera. Ze azkenan Madrilen oso gutxi egon naiz, han egon naiz ikaste, baina oso gutxi egon naiz. Eta nahiko nuke gehiago egon eta gehiago aprobetxatu hango jendea, eta ezakit, jende berria ezagutu. Orduan, ba, bueno, ba, mi esker galdera guztia hoengatik, oso gustora egon naiz erantzuten, ezakit. Espero zuke bai oso gustora egon izana. Eta, hoxe, ba, mutxu pila bat, osasuna. Familiarentzat eta zorte hon. Gainerakoa zeneko kastina jairik eta dago, beraz, aprobetxatu, ez, sartzeko. Orduan mutxu pila bat, eta eskerrik asko. Agur.